Yo, zelan, kokoteraino, ez da? Bai, ni bai kokoteraino. Bueno, jende pila bat gaude horrela, Zuek lasai, Horrela, terapia purtsu bat egiten dugu, danok kokoteraino. Ui, zu tentxo zauz. Tentxo zauz. Tentxiño edakozu. A ber, askatu. Venga, lasai. Ui, esan otzuen baurrekuen, tentsinuak entzeko eta desaktibatzeko, eta egon behar dugu lapurtxu bat tranquil, eta kiro lapurtxu bat egin, eta aktibidadea, mugimendua, ez zuen, ez da? Ez zuen, eta gainera jaso duzu ni bezala banketxeko gutuna, ez? Banketxeak idatzen dutzu e-maila, ez da? Esateko zutaz asko akordatzen direla, eta... Baina ez dutzuela bidali vibradoria. Neuripez. Baina e-mailen artean, jasotzen ditugun e-mail guztien artean, bueno, pues 1.500 oferta da beden, eska? Orden txekan ikustat azkenien kolektibia edo hietako batean sartungan nazela jabingoagatik, eta ja vibradore hori eskatu ingo dugula, porque holan ezin da jarraitu tentxo zauz, bai, aktibidadia bieda. Aber, zer gertatzen da, gu konfinamenduan gaude orain, baina akuariumean, Donostian dauzen, arrain guztixak, urtiak eta urtiak eta urtiak dauz hor barruan. Aber, eta txortan egiten dute, eta frogak daude, bideo bat dago. Orain dela gutxi, eman dute informatiboan bideo bat, zer eta txuri eta kontxita bat txortan egiten. Aber, baina eskestiete utzi ez da txortaldi eder bat egiten ere. Gu bideodeiak egiten, euren txortaldia ere grabatzen. Zeten txino, txika. Osea, txortan egiten duten bakarrak, dira. Txuri eta kontxita eta gu hor grabetan berdina egin beharrien. Arren, hola mai estresatzen garela. Utzi balasai da egin tranquil. Si total, hausokoak ez da bentzungo. Horren beste lapiko kadata, inbeste kontzertu eta inbeste DJ da inbeste histori, ez da inorrenterauko tranquilein. Eta bukairen irrintzi bat bota, hombre. Marrasoak txortan da geu ez. Hau da, benetan. Bueno, bat txortaldirik ez badau, betikoa esango gotzuet. Jazz dance apurtxu bat, dantzatu apurtxu bat, aktibatu, nik egiten dudan bezala, puntuazio bat opera, eta nik uste aste honetan ja naizela libratuko eta eziko naizela bebai ja Fortnitean, Porque ni ere apurtxu bat tentxo nago ja, Eutxi gogor, laster arte, hanganimo!